Familia enpresan jarraikortasuna, familia enpresaren oinarritzaren plangintza 4. Gipuzkoako Foru Aldundiaren laguntzarekin, Garen enpresaren elkartea eta Kaizenterren arteko lankietzaren bitartez, familia enpresan jarraikortasunean eragina daukaten lege, faktore eta oztopen inguruko proiektua burutzen ari gara. Oinarritzaren planifikazioa prozesu konplexua da, hau da, detaira egin beharrekoa, eta honetan prebentzioa eta iragarpena beharrezkoak dira. Oinarritza prozesuan zehar, faktore ezberdinak eragin dezakete, eta familia enpresek hauei aurre egin behar izaten die jarraikortasuna bermatu ahal izateko. Oinarritza prozesua, prozesu estrategiko bat bezala kontxiratu beharra dago, non prozesuan zehar agertu daitezken zailtasunak, identifikatu, aztertu eta boleratu behar diren. Planifikazioa funtsezkoa da enpresaren funtzionamendu egokirako. Hauen bitartez, gatazkak, zailtasunak eta arazoak identifikatzen dira, hauei aurre egitea erraztu eginaz. Badaude enpresa jakin batzuk edo kasu batzuk ez dituztenak oinarritza planak aurrerapenerekin burutu, bat-bateko heriotzaren kasuetan edo gaixotasun larri bat dela eta enpresaren jabeak ezin duenen oinarritza planik burutu. Baina beste kasu guztietan, oinarritza plana helburu zehatzekin burutu behar da, eta ezarritako helburu hauek ondoren prozesuko faseak determinatuko dituzte. Oinarritza planean, azken hitza enpresa buruak izango du, baina hala eta guztiz ere, interesgarria izan daiteke oinordearen eta familiaren iritziak eta proposamenak entzutea, hauek izan behar baitira planarekiko konpromesua izan behar dutenak. Jose Maria Jauraduk eta Modeskin Jararen arabera, oinarritza plan egoki batek ondorengo ezaugarriak izan behar ditu. Oinarritza plana konprenigarria izan behar da. Jabeak ezin ditu kolektiboen interesak eta itxaropenak baztertu prozesuan hauen parte hartzea nahi baldin bada. Estrategikoa, konpetentzia ingurua kontutan hartu beharko da. Honek izan ditzakeen aukera eta mehatxuekin, puntu indartsuekin, taulekin, eta gaurkotasunean eta etorkizunean ere. Azkenean, oinordeak gaur egungo egoerarekiko agertoki ezberdina izango du etorkizunean. Ondo kudeatua, kudeaketa profesionala diseinuarekin osten da, baina ondoren aplikazio praktikoarekin jarraitu beharra dago, programatutako ekintza bakoitzarekin. Errealistea eta egingarria. Enpresaren aurreikuspenak errealistak izan behar dute, eta etapa bakoitzaren helburuak eskuragarriak izan behar dira. Simplea, planak lehentasun gutxi izan behar ditu eta hauek argiak izan behar dira. Idatzitako plan bat erabilgarriagoa izango da gidalanak egiterako orduan, eta batez ere, konpromezu handiagoa irudikatzen du guztientzat. Eta azkenik, luzapen handikoa izan behar da. Aktoreak papel berrietara egokitzeko denbora beharko dute eta baita, fase bakoitzan dauden egoera berrietara moldatzeko ere. Familiaren arteko erlazioak ere aldatu egiten dira eta baita erakunde barnean dauden erlazioak ere.